oso maiz eta errez hitz egiten dela askotan, ba, pertsonan eskubidei buruz, baina nik uste gaur sinatu dugun hitzarmen honek bidean jartzen duela, praktikara ekartzen duela eskubide horiek gauzatzea, ez da? Orduan, nik uste dut pasatzen ari gerala hitzetatik ekintzara, eta nik gureaken izenean eskertu behar dut Foru Aldundiak hartzen duen erabaki hau eskertzekoa da, gureak eri konfiantza hau ematea, gureak eri Foru Aldundiak bere ateak zabaltzea, ba, lanpostu ezberdinak eta aztertuz, ba, ze aukera sortu eta nolabete definitu ditzazkegun, ba, lan hori egiteko, konfiantza emate bada gureak entzat.